Ondo etorri ikusentzuleo, ondo etorri Galde Gazte saiora. Gaurkoan Oñatiko Elkarrezi ikastetxeko ikasleak izango ditugu protagonista. Nor elkarrizketatzeko? Naiara Urzelai abeslari oñatiarra. Ezagutu dezagun gaur gaurko gonbidatua, aurrera, bideoa! Naiara Urzelai, oñatiarra, ama, musikaria eta gertukoek diote lotxatia, urduri xamarra eta alaia dela eta oso rollo giro honean jarduten duela jentearekin. Punk rock estetika eta musikazalea ere bada gaurko gure gonbidatua eta musikarekin harreman estua izan du gaztetatik. Izan ere 18 urteren bueltan Sospetxosos taldeko partaide izan zen eta disko bat ere kaleratu zuten. Gerora ertzainaken abestiari erreferentzia egiten dion izenaren atzean dagoen Larrubeltzak taldea sortu eta bertako ahotsa da Naiara. Punk rock estenan eskarmentu handia duten 5 lagunekin batera kantuei ahotsa jartzen die Urzelaik. Sekulako indarra du gure gonbidatuak estenatoki gainean. Une horretan lotxak alde batera utzi eta aldundu egiten da. Pandemiaren erruz, asko atzeratu bazen ere, 2008an grabatzen hasitako diskoa kaleratzea lortu zuen Larrubeltzak taldeak. Gaurkoan beste estenatoki batean gonbidatu Naiara, kazetari gazteak aurrez aurre. Gure kontzertuan dena emateko prest, platoko lagunok, lotxak alde batera utzi, eta ez dadila indartxu gaurko emanaldia. Eskerrik asko emozionatu naiz, Naiara Urzelai, ongi etorri, Galde Gaztera. Hortxe gure gonbidatua, Naiara Urzelai, Larrubeltzak taldeko abeslarixa. Kaixo, Naiara. Kaixo. Eskerrik asko etortzearren, Ba, ez da ezer. Eta esan dugu moduan, Elkarrezi ikastetxetik Naia eta Uxue etorri gurekin. Sekulako lan egin dozuelakoan badakigu eta sekulako lan egin dozuela. Zer moduzaz, urduri? Bai, aprobat. Urtxe bat bai, ezta? Bai, ezta. Baina, seguro, ondo urtengo dela, Eta badauko bai, realizazioak lan, lantalde ederra. Eta utziko goztezuen mesedez, nire lehenengo galderian ikitzen, bale? Eta Naiara hori da, Galde Gaztera etortzen dienei normalien galdetzen dutzugulako. Zer hitz daukatu Galde Gazte proiektuaz, ikasliak kazetari lanetan jartzen ditugun telebista saio honetaz? Ba, aukera ona, ez? Olako leku bat bertatik ikusteko, ero bizi izateko, ez? Pentsatzen donik, aukera ona dela. Bai, hombre, seguro baietz. Ondo. Ba, disfrutatzera gatoz, bale, Naiara? Eta, nungo dutxetxan da ikasliei, segura gatzen da. Bueno, ba, zela hasi zinen musika munduan? Ba, ez dakik, txikitatik gustatu izan xat musikia, eta, ez dakik, musika munduan taldean gurezu esan, tontamentian. Ba, eukain, hori Txebi, Puertok eta Anderrek garaje baten ezaiten ebein, eta hori bersinuak eta joten ebein, eta hori kantantia falta esakoen da. Zela bersinua banekixen, buruz nekixen, ba, banekin got. Eta hola hasi zinen? Hola hasi ginen, alo tonto. Beste barik, espero barik edo? Espero barik, bai, planteo barik, eureko hori, bate isa joten ekixen, bestia gitarria, bestia bajoa ikasten, eta joten egin temak ni banekixen buruz. Osa, bersinuetatik hasi eta gero? Hori da, dana bersinuak zian, bai. Oso, ondo. Eta esan dozu, betian guztau izan zatula, baina nola erakarri hotzun horrek edo? Zerk, taldean musikiak? Bai. Ba, ez dakit, txikitatik, oso txikitatik. Oso txikitatik izan naiz, ez dakit, musikiakin... Musikia betidanik eukidot inguruan, ez dakit, gurasoak entzuten hori tia eta tiok, betidanik egon da musikia gure etxian, ez dakit. Inok ez da joatean instrumentoik eta ze, baina musiki entzuteko betidanik. Betidanik izan dozu talde baten parte hartzeko asmoa edo? Ez, asmoa ez. Ez, asmoa sekula ez dut euki, ez dakit, igual inkonstienteki txikian nire gelako bat eta ni portal igualian bizi ginen, eta ni neukan gitarra elektrikoa jostaiuzkoa, eta eguerdikan faten ginen etxera, baskaikia. Baskalduta gero tortezan etxea urteten ginen balkoira, eta hasten ginen Dragoi Bola Z kanta egiten gitarria balkoian. Así que ez dakit, neukan asmori sekula, baina ez dakit, igual gustau nixat, inkonstienteki, ez dakit. Oso, ondo. Eta esan dozu moan ja lagunekin hasi zeben ibilbidea, ez? Edo bakarrik hasi zeben? Ez, lagunekin. Talde bat eukikien taldia, lagunekin, bai. Beti uki oso horri inguruen musikazale abitxak izan dienak. Hori da, golpe de estado eurekin egoten ginen lokalian. Gu talde euki aurretik ja lehen errekalden ozen lokalak. Eta hori, golpe de estadokoa bat talde eukain, gaina bastant jota aktibo eusen, ez?
Golpe de estado, bai, urte batzu daroien talde bada. Hori noien zate, aurretik ezauketan ginen, gu talde euki aurretik ezauketan ginen, bai. Eta gu garaje baten hasi ginen, da gero errekaldea fan ginen eurek eusen beste lokal batea. Oso ondo Naiara, ikasliek, galdera ez aparte, bidixotxo batzu prestatu dituzte zure gertukuen gana, eta badauki komentari xabatxo bat. Oso aktibia esango neke beti abil plana proposaketan, ez da etxean egoten da norreitekoa. Irekisa. Eraixa, bai. Eraixa eta eskusabarra. Oia. Behan personalidadea, ez? Behan esateko eria, behan... Bai. Bai, ez? Originaldia nola isa. Ondo. Anekdotak asko, baina hola akorda iken dena, beti rekorda iken duna junta iken garenetan Aron tximinixati jauz izan nekoa. Kontokotzo beak. Nola izan zen asuntua. Bueno, Naiara, zure txikitako lagunak diela ulertzen dugu, anekdota hori. Benetan kontau inbiotea. Kontau, guk baitan eskartuko ginuke kontatzea, zerran pasau zana horra. Zibaz, honeik dia gurasoak lagunak izan dira, eta beti bateak eusen lehen txikitan, eta dakoi etxe bat, bueno, orduan gaine euren tio baten etxe bat zan, etxe bat, hola, ez, bajoa, eta zela formala ginen. Bazian balen pelota batzuk eukela tela bat atzetik hor da hor, botate zala hor. Bai. Horrekin nintzen jolasten, da bat eiatuan kalauxakon. Eta, bueno, eukidoen ideia brillantia, igoteko barbakoa, katxarrotik teiatura, eta bauen tximinixia, eta korreien ez, digo ginen, pelotia, nik hartukot, ni beti anima biken izan, ez, hartzean. Ekimen elkidozu beti hortarako, ez da? Eta tximinixia nobatu nintzen, bateiatu gainera igoteko, eta tximinixia, jauzien nintzen ez euskar busto batzun gainera. Eta onduan euen etxiak unifamiliar mouko lako batzu dira. Eta onduan euen gizon bat, edadetua, periodiko irakurten da, bakaston sustu hartu. Umetatik bihurri xa ezinen hori. Aguro, bai. Mobidatxua. Ederto, jarraitzuko, galderekin. Ama izan zinenetik, igarri dozu aldaketarik musikiari denboria eskaintzeko? Bai. Asko. Bai, ez da, amatasunak asko baldintzatzen da? Bai, pila bat. Nik ez da jentiak zela ikendu, baina niri pila bat. Gaina biso gara, aikia eta ama biso gauztalde. Igualian orduan zaieteko ez dukiten oso samurren zaieteko. Egisa esan da, ordutegi aldetik eta bastante komplikau ikexaku. Garai batekin alderatuta zelan aldatu den, ez? Egelen igual atzalde oso bat lokalien pasetako aukeria. Asteburu osua. Asteburu osua. Bai, eta atzalde osoa, bai. Eta ontxe ja, ordu honetatik honetara, ez da? Bai. Umiak ondio txikina dira eta horregatik, igual samurra gu eukiku, baina oin momentu honetan ez dako oso, ez dakoto, ez dakit. Denboraren kudeak eta zesaia dan. Bai. Oso, Eta zure gurasoek betidanik apoio dotzue musika mundu hortan edo sartzen? Bai, bueno, esto ez da sekula trabari jarri, sekula. De hecho, lehen kontzertu eta etorri ikizian. Kontzertu bat baino gehiago eta igual norbeak ez da unien espera eta jode, gurasoak horrezta ditu, baina fonduan ilusioa egin ostan. Eta senarrak eta semiak hori? Baitia, bai. Bueno, senarra gitarria joten dago hanter da, italian dago. Eta semiak horrekin, bai. Euran dako, sin más, jarri amatxan kantua, jarten duk kutxean da kantau ikan dago, eta sin más. Jakingo da behordoina besti isak? Hombre, bai. Eta lehenengo kontzertura etorri zenean, hori emoziona, eurek flipaien editzen ostrean. Ama, zeixabiko, ez da hor, baina, bai. Gusto, bai. Politia izan zen, oso politia izan zen. Ederto, mesutxoa baduk zuretako? Oso pertsona laixa da beha, eta batez bezagoneke oso lagun hona dala. Maiki hauen jentiatik zer gauza ikiko, edo zer gauza muteko kapaz da, eta hoize oso lagun hona zagoneke dala. Lokaletako oroitzaren pila bat, jorgagiruan eukitako beste mila iztoixa, eta bai. Bueno, ja urte pilatxoa goiaz batea, eta pitin bat urrin gaketan dira garai horrein, baina bai. Azkenean sospetxoso zen eukitako panetorri danak, kontzertutara, abentura horrei danak, eta bai, oroitzapen asko, noski gaiatzen. Amatxo, pila ba maite du! Bueno, zelako familia isi dauketzu Naiara,
Ezin nuen espero, ez da, normala. Ez, zenuen espero, ez. Hori, ikaslien lorpena izan da. Eskerrik asko. Lortu da bie, alako mezu bat heltzia, seguramente handerrendako besari izango erreza. Ez que oin pilaiken dut gauzatxo batzuk. Bai, ez da? Oin arrapote dut gauzatxo batzuk. Ama, lehen ez dakiz ze? Eta sekretua da, ez toztan esan gauza hundirik, baina zehose... Vale, ontxe, vale. Eldu jatzu. Bueno, nik galderatxoa bauket. Emakume izen da, ez da, eta ja, badaukotulako ibilbide bat, agertokizetan, urte asko pasau dira, sospetxososetik. Eukizen jun trabarik eukidozu egora, saik bizi zen dozu emakume izategatik agertokizan? Ez, sekula. Osa, hori galdera hori bastante goikoa da, ez? Genian, emakume izateatik ez tegizetan, nik ez dut sekula igarri desberdintasun, oza, ez. Bai, igarte osuna da, estenan beti dala imagena gizonezkoa gehiago emakumeana, baina, oza, trabarik eta inunguak. Inunguak. Eta zela ikusten duzu gaur asko egongo da, egot itxeko ondio, baina, bueno, gero eta talde gehiago da, gero eta emakumeak, gero eta presentzia ondixo da, postekua da, zela ikusten duzu egoria zu. Claro, postekua dala. Lo pasake, nik hor, batzutan ez dakik, igual nazt, oza, oker nau, baina... Zure irititza gure jakitxea. Bai, batzutan pentsa egin dut, ez, emakume bat musika talde baten sartzeko, hori ez, oza, emakumea, dana emakumeak izan behar, oza, ez dakik, oza, nik ez dut bere izketan emakumeak izan, gizakumeak izan, igual dozt, oza, izan behar badia 2 neska, eta 3 mutilo, 3 neska, o 5 neska, igual dozt, ez? Bai da erakargarri xaua beti, ez, igual desberdinalako, hori, talde oso bat emakumeana, baina ez dakik, oza, jota positiboa ikusten dut, baina ikusten dut apur bat. Emakume aldetik, hori ez, batzutan gure izaten dut danok emakumeak izatea, danok, sin más, oza, niretako ez dago, oza, niretako gakoa hor dago ez, igual ez zikian berizitasun horreik, igual dozt, emakume gizon izan. Ederto erantzuta, bota. Sospetxosos taldiak egin zinen ezagun agertuki janta eta zela rekordaien duzu edo garai horreik? Sospetxososeko garaixak, zoruak apur bat. Bai, bastante gaztio baginan, eta ez da oso epoka polikiak, ez da egin. Kosto rekuerduakot. Zenbat irautza bene abenturarek edo zela gogoratzen duzu, lehenko hasiera, gero jarraipena, kontzertuak? Jo, ordan gogoraketat hori zuk lehen esan duen moura denbora askoz gehiago euka, antemak konponikeko, daneako beukan, hori izan gure helburua, hori izan gure irtenbidea, izela esan. Eta zenbat iraun hemen? Apur bat, zela gogoratzen duzu, sospetxosos kariño berezi bat, intensua. Intensua, gogoraketa bat intensua izan zela. Intensidadiakin bizik eben. Oina dibes, igual, intensidade hori, igual, edadiakin doia, ez dakit. Sartzen gabitzen seinaleak aso? Ez dakit. Igual, intensidade hori da, o beste, ez dakit, beste ardura batzu daku, o, lehen igual, hori, amorrua, oza, puru hau amora, ez dakit. Ederto, ikasliek sospetxoso zen mugen abe, heldu die. Gogorra, intensa, sentibera, Feliciana baitea, eta... Kriston tipia. Bai, Feliciana ojalá dano ginen, hola, en el buen sentido de la palabra, flipada bat. Bai, hola, guau, gauzari balore, gauza txikiñairi balore asko mutetxaban pertsona bat, eta nik uste filosofia fan bai, hori dala zoriontasuna, gauza txikiñan kumulo bat kudeaketan jakitea, zera, tomaia. Gauza txikinekin hartu bizi dozun seinale, ez da? Ados, euren deskribapenekin? Ahí está. Bai, guztiz ados, bai. Ondo esaketa zara. Eroser gauzanin flipa ikeot, eroser txikidakin. Hori hona da. Eta badako zu sospetxososetako kontzerturen nabarmenketako edo? Sospetxososenak? Bai. Nabarmenketako la? Ez dakit. Ontxe txatet orte nola... Osa, ez que danak zian berezisa danak, eukain euren punto, ez dakit. Danak zian, a lo loko moura, ez dakit, osa, fanda. Larregi pentsau barik eta... Larregi, ezer pentsau barik. Ezer pentsau barik, hobeto esango dugu laxe. Ensaiauta, jota fan eta urteten sana. Bueno, zuk ez baduzu akorratzen, zure kideak behi goratzen dira. Ez que barik, epena. Anekdota hon bat uste dut, baina mea azala, konduktora, ze familian aspeikira jotera, eta tardauen 2-3 ordu, ininan galdu, inen Gipuzkoatik. Bai, ez dakit, kopiloto bakitzu bat. Ese bat olako. Intensa dala, la beak eron bidao, el timoko, quien se dice.
Eta hoxen, ibili ginela izpurutxo eta ez dakiz lekutatik, eta bai hau ginela txarrantxara berandu, danaz izan berandu gureatik, eta gero hau ginean batzan eskusa bat oso zeixua, ez? Galdu ingara azpeikira jaiten. Gero beste bat esan txate, jogeben Hernanin, jaixetan, tilosetan, eta kontzertu hasi izan berandu, goizeko lauretan, agostetan, segun zan elektrizidadekin arazuak, eta ja bengoan joten hasi beginala, kriston zaparra dira, bengo moduan, ez dakit eta koño, ze hostixo ingo, eta uste nahiara okurri txakola, jarri gen bi kapote kotxienak zabalduta, kendu genean aurrean euen pankarta bat, zoritxarrez presoak ondion kartzelan dau, seguro horrena dela, jarri gen bi kapotan artean, soinu teknikari ez guzteko, eta horrekin goizeko bostetan, zeiretan, kontzertu egin ahal izan geben. Garaixak, ez da? Txabal, y tanto. Aiola esan da, bai? Goizeko, kontzertua goizeko bostetan horre garaixok ez dakit bueltatuko dien. Pandemia bat begon datartien, baina zer datu dien gauzak, ez da? Ja, asko. Oin adibidez igual ezingo ginen permitiu goizeko bostetan joten hastia. Guraso gaielako, ez, beste estatik. Eta orduan denboriak igual datzu goizeko bosteak izan, arratzaleko laurak, ez? Con todo venían jo, que buena, tío, gisa. Eta azpeikira faten begaldu. Ja, ez que hori antolatzaile, ez, azpeitxera, heldu gara bi berandu eta azpeitxera esatia desantolat, galdu ingara azpeitxera bidean, hori sineste sinaguten dago. Hori guri pasegixakun, tío. Ba hori, nu baitia, bizi. Ederto, nahera. Zeratik bukatu zen sospechososeko abentura hori edo? Jo, ez dakit, nik oin gogorak eta hot, nire gero hori, epoka txar bat eukin hemen, eta semaz bukatu goin bizalako, bai. Dana dauka hasiera bat bukara, bai. Eta taldien bebai, talde denbora baten eta kideak izatea, eta nik beti pentsau izan dut, talde kide baten, familia baten parte izatea, eta bueno, elkar bizitza bat, eta mila gauza sartzen dira, ezta, hor bonbuan. Oso ondo? Bueno, eta gero egon zinen tramo baten agertokian agertu barik, eta zeatik izan zen edo? Ba, ez dakik, hori epoka esan duen moura, sospetxosos bukatu zen hori, nire epoka txar baten moura eta hori, apurtxo bat aldenketia moura hortik, eta gero hori, etzan surgiu, bez? Ander bez sospetxoso zen eguen, osan egon gau izan da bai, behak betidanik jarraitu izan dau joten, eta zimaz, etzan sortu. Gero guraso izan ginen, beste proiektu batzu moura bizitzan, ez dakit. Gura barik, Hori be, aurreikusi barik izan gero. Aurreikusi barik. Horian bizitzaren beraberak, beste barik. Bai. Oso ondo. Larru Beltzak taldiari buruz, hilera oiazta, zela sortu zen taldia? Larru Beltzak? Larru Beltzak sortu zen, hori, hande redien, hori tema batzuk eukan, ez dakiz, eta jo, eguen etxian, inkietude horrekin, ez? Eta hori, lagunak zian, Lauren, Ima, Zubia, eta orduan kantaiken hemen Jonanek. Guk orduan ume txikitxo geukan orduan, eta hori, Jonan zan kantantia, eta zimaz, nik enokan ilusioa interesiko, ez daik, enokan zea. Eta sortu zen, izan, tema batzuk eusen, eta talde bat sortu zen. Oran hasten da Larru Beltzak, martxan hasten da, zu abeslari moduan sartzen zara, eta gero zer, eta pandemia bete-betian, ez? Ja, bete-betian, bai. Grabazioan, justo grabau igen hori diskoa, abenduan grabauzian bateixak, eta hori martxuan pandemia sartu zen, en pleno. Eta zela bizi zen da hori barrutik, bakitelako baina, diskuai abestixei buelta asko emundutze zuela, asko mimaudo zuen diskoa dela, eta gero aurkezpenak heldu deltzen dienean, pum. Gogorra, Oso gogorra, bai, gaina ez geben espero, ez dakit, bateixak grabo gen abendu baten akorrekin naiz, eta esaten gen, otzaiako, martxorako, klaro, dana, ez dakit fanzan, eta gero pandemiak araposkunean, imaginau, ez da izan batarra gen urte betero. Eta, klaro, pandemia bi ume txikikin etxian, jafunika, ensaio baik bestio, izan zan apurua kaosa. Joder, hori beti ekuko zuel Larru Beltzak egin hasieran, beti pandemia gogoratuko zuen, hori zelantza barik, ez da? Ba, ikasleak heldu dira Larru Beltzak ekoen gana be bai. Lagun hon bat, pertsona ona, edo zertarako prest dauen abetik. Aibra, bestia puta. Eta emulek hauenek, ezauketan ez dauen handako emuten dauen gogor ditxura horren azpixan, ez da lehen gogorra, ez da xamurra hua. Oso tipa goxua, maitxakorra, sensiblia,
eta hoize, ez dakit, eta autentikia, biharrezkoa. Ez que agotza ba, flipantia da. Osea, dozin abesti presenta egin dena lokalian, beak ja, abesten dauenean, ja altu dau. Beak ja rapotixo horien abestixari, ja abestixo bia da. Bea baita da salsilla, bea da, eta hoize, eta gero esten eixoan... Karakterra, presentzia asko esten eixoan. Eta esten eixoan karisma naturala dago, brutala, netako. Eta hoize, eta gero nervioak beha porte egin dau, zati. Beti dau oso nerviosa kontzertua jelen hau, eta inguruko danak nahazketan dozku. Gure nervioso duten gara, baina David parana esaten nerviosa gaur eta pilo bat putretan pilozku. Baina, sin más, autentikia. Eta esan doztei kontaileko bat, geho beha kontakotu, gu ez gauzen orduan, baina lokalian kontabozkun atzok, kontaileko, patatas a la riojana inoenean, pimentoia bota gero kanela bota ben hori. Ez da, bestela... Zukaldario nada, baina hori inoen itxurian ez. Tajan inoen, Bueno, Naiara, gauza desente. Hasiko gara, herrio zeharre egindako patataren... Kaneloides. Hora bataiatuta kaneloides, bai. Zela izin zan hori, konta ego zapur bat. Fan ginen esteiara, Lizarrara, zubia bat eixak dakoan txetxo bat, eta fan ginen fin de pasa. Ez tekize ban gauzen, lagun batzuk. Eta patatas a la riojana ego, eta venga, eta zubi! Nun dau, pimentoia eta hor dau! Uste ditzu tipiko hor, zeak egoten dira espeziak eta... Espeziak hartu nena, fu bota. Eta gauzen barriketan leku baten, eta derbate, ez da natilla usalla, ez da ditu usalla. Konturatu ginen, nahi, esate oztumik, nahi. Ez dutza botako kanelia, ez? Patatik eta... Ez dut uste, berta fan dago izan, patatas a la riojana, kaneloides. Eta gero, okerrena janin gebela. Eta, bueno, zer, onargarri edo? Patata dultziak. Dultziak, bestelakoak. Gero hortxe, taleki gauza deixen desan dituzte, urduri xasarela, kontzertu aurretik, konprobo dugu, galde gazten bai, bauketzu da urduritasun hori, zela kudeatzen dituzu, nerbixo horreik? Ez dakit, ondiok ez dakit. Ez dakit ondion. Batzuk arnaza hartu bestia, ez dakit, ni batzutan, hori. Supera bilostai batzutan, supera bilostai. Gaizki pasaikiot. Baina gero lora desiente bota dutzu, Ja, espero, ze polita. Ze polita. Hori ikaslien mi esker. Ze horreik, normalian aurpegira ez esaten olako, osak, ez? Eta askotan, gero, telebista saio baten ere, bota behar ditxu. Bueno, larru beltzakekin, kontaia zuzin da mendik aurrerako plana, zen baukutzu kontzerturik lotuta, pandemiak galdu araziteko denbora berreskuratu dira zatoze, zer daukotzeaz modu dutzua? Ontxe dako asmo, ontxe gabitz jota zua tema batekin, kantu batekin, Alemaniako rekopi baterako grabau bio, eta ontxe aurki goiaz grabaikia. Ordan gabitz tema horrekin jota zua. Eta gero apirilak 22, 23, uste odiala, dako bi festi, eta gero ikusiko zer. Osa, oin dako hori bat tema grabaiteko, gero bi kontzertu horrei, gondiok ez du lehen zaila, ez gara hasi. Lehen esan duguna, ez da, zaila da, ez da, elkartzia, eta... Bueno, ikusi diguna, larru batek ibilbide oparo ekiko dauen, seguro baietz. Zelakoa izan da ezautu duzun punk rock estena bilakaeria? Bilakaeria? Ez da geit. Zelako izan da, gu beste, Joko? Beste garai bateko gara, bai. Arrapo garen igual garai bateko bukaeria moura, ez? Eta beste baten hasieria orduan guk aldaketa asko ikusi du, ez? Gaur egunekin ez dakola zer ikusirigo nik ez dut. Asko, lehen talde asko zazen, garai baten bukaera kaso, eta ontxe berriro asmatu beharra, ez? Egoera berri bat, eta... Zure bizipenetik zertan aldatu da, edo zertan, ez dakit, garai baten sare sozialik eta zauen, eta horreko gauza beti aldatzen da asko, zure bizipenetik zelan aldatu dira gauzak zure ustez? Bueno, sare sozialetik asko, atik ez dako sare sozialak, baina... Zure kasuan, ez? Bai, baina, ez dakit, ni bai ikustetena igual, kontzertutara begira igual, ez? Lehiun igual, jente gehiago mobik esan kontzertuetara, inkietude gehiago moure hauen, ez? Gaur egun, oinatin joate zuta, oinatin badoia jentia, baina soiaz ez dakin ora, eta ez baldin badako izena ero, hori, apur bat, alde hortatik, ez? Lehen igual ez ban eben ezauketan talde bat, ez dakizea jotea, kontzertu aguazen ikustea, ez? Igual hori ez dago, ez dakit. Aldez aurretiko erreferentzia barik, faten gitzen gizau. Hori da. O igual ni naiz, gu baina ustot. Zazin hori hauken. Bai, ez? Bai, bat gatoz. Bota. Eta zeintzuk izan dira zure bizitzako erreferentiak edo? Erreferentiak? Musika mailan ero... Ez bizitzan. Erreferentiak?
Jo, txikitan, pitorra japekin flipau ikan hemen, txikitan. Lingua maskorum. Bai, baina nire referentia, ez dut eukiola referentesea, baina flipa ikan hemen Stoikovekin, Risto Stoikov. Ostra, izan. Barsako jokalari bat. Ne favorita izan da. Eta ne favorita sortzi zenbakia. Claro, bale. Eta futbola ikusten zinuen, eta Risto Stoikov. Ikusi hemen iken, jolastia guztek izaten pila bat. Gelako mutikoekin jolasten hemen. Eta historia da hori, behin etxera goia zen ausora, eta negelako mutikoak eusen jolasian folian. Eta justu ikusi nituen da, nire folia, eta batek esan egin, Naiara gure ekipokoa, Naiara izango Stoikov! Pasean ekipuak zian bat Reala, eta bestia Barça izango zen, da ni Stoikov, eneukan idea ipesein zan, eta handik hasi nintzen jarriketan, Stoikov, zein izango Stoikov. Eta flipa hori hemen, behan izaeriakin, ez? Karakterra. Jokalari berez isa, zalantza bari. Eta beti izan da nire... Eta gero gertuen eukitxuzun oinati mailan erreferentiak, ez dakit lagunak diela, hor beti, ez? Zutabiak dienak, ez da, oinarri isa dien jendia, ez da? Oinati mailan, ez dakit, igual golpe destaukoa, nahi, golpe destaukoak asko, asko ikusi deuratik, eta, asko ikasi deuratik. Oso ondo. Azkenengo bidixo bat jarriko dutzugu, ondo ezauketan zaben jendiana. Kriston tipia. Igual aparentemente muten dago ez, pertsona dola gogorra o agresioa zea izan egin un trocito de pan, oso sentibera da, laguna. Oso lagunona, eta gero da jota gratiosia. Naiara anekdota kontaien da hola, eske da oso ona, eta jente imiteien da hola oso ona, horra kriston barria bat altezu. Eta motia jarten bai, ez da? Motia jarten bai. Esango nintzen, eskerrik asko konpartidun danatik, bizitza honetan konpartidun da momentu negar barde danatik, eta apuru honetan beste zerbait balden badago bertan elkartuko garela. Duda barik, etxar segiteko guriak. Azkenean trago batateko. Azkenean oso ondo pasadu batea, kriston barria batatu batea, baina negar pila dinu batea bai, orduan... Oso gorra pasadu batea bai. Eta eskerrik asko danatik haino. Eskerrik asko, eskerra honitzak, Naiara. Ze ona. Bueno, konta eguru zentu dionek, lagunak, ez da? Honei, Maidertxo eta Oiana, bai. Nire oso gertukoak, bai. Eta eurek esan duen moa, negar asko, barre asko, bai. Emozionotan hau. Noski, ondo, politxa. Zeintzuk izan dira musikarloko erreferentiak? Referentiak, hemen jakingo esaten, baina hola pentsauta, bat izango zen Artola, ez da, Aritz Artola, Uniat Alabesako abesleia. Asko guztek isabeakin izan dauen taldetan taldiak, bai. Eta gero, Ze gustatzen, Aritz Artola dengatik zer nabarmenduko zeinuke? Ez dakit, tio, bere izaeria, bere abotza, bere esaten dauen gauzak zela esaten dauen, ez? Serie mutexauen bueltak, zela, dana. Berto. Eta baukutu sensazioa zu erreferente ize bihurtu zarenik belaunaldi berrixei begira, ez dakit gazti begira, musika arloan, baukutu sensazio hori? Bai igual igartu zuna hori talde baten parte hartuta eta kalean, o igual urteteza egun ematen juergan, eta Naiara hor eroseinik da zentu zubi. Bai, ez hautik jotzu, ez erreferente ez. Espero ez izatea inoen erreferente. Bueno, gauza, humiltasun hori. Aurrera. Eta musika saletasun mogan hartzen duzu edo egunen baten eukiko bazeben aukeria horti biziteko biziko zeinan? Ez dut uste biziteko lainen guzkunik guri, baina ez saltasun moura total. Biziteko moura, hori ja lan bat konbertiko zan da, ja lana konbertiken denean, ja biharra konbertiken denean, ja ez da iguala, ja ez dut ikusten iguala danik. Bai, ez hori bete beharra bihurtzen denetik ja xarma hori galtzen dauen sensazioa. Gusto baiet, ez dakik. Oso ondo. Bueno, bukatzen goiazea, Venga, beste galderatxo bat. Etorkizunera begira zela ikusten duzu zure burua musika munduan? Nire burua musika munduan, ez dakik. Ontxe bertan mutikoak txikina diala, umetxoak txikinak diala, oso lotuta ikusteot nire burua, oso okupauta. Eta musikiari gutxi, denbora gutxi eskinketako eta energia gutxi, eta hori, azkenean ez dauz hor. Eta mendik urte batzuta, espero, denbora gehitxo eukitza, ez dakik. Umetxoak azten dian autonomotxo hauek izaten, eta espero, ez dakik. Ez da, larru beltzak jako ikusten, bez, ez? Igual talde moduan, ez dakit, hilabete baten 5 kontzertu emateko, eta gainera hori askotan bai erreitzen dauen, joko oso kontzertua, baina seguramente denboran askoz zabalatu, ez da? Bai. Hori da zuen... Azkenian bate isa teknikoa, bi anaiak ikusiuna Lauren eta Ima horrek, azkenean autonomoa dira, repartidori,
Ordutegi aldetetik eta ez dako oso, bueno, horreik aste burutan ez dako arazo hondirik, baina handerretan guraso ez dako samu. Zaila da, baina, bueno, gogo faltagatik ez da izango, ez da hori. Gogoa baku. Ederto. Eta, bueno, azkeneko galdera ingo dut, zelan ikustu duzu zure burua, musikaz aparte, Naiara Urzelai zela gongo da 10 urte barru, ze visualizatzen duzu? 10 urte barru? Bai, ez dakit. Ba, espero dut oin baino lasai xau egotia. Bai, ez? Bai, amamoan aberatza, ez dakit, bai, lasai xau, ontxena, batope. Bai, ez da. Batope, bai, bihumetxoekin, batzuetan erbixoape. Hor ikusi dugu bidixuen bekeldi bezin zela egon, aita txoki. Atope. Bueno, nolako zura alako espala, bai, norri baten, bihurrixabe badi, ez da? Bai, oso. Bueno, bihurrixako mobiduako, bai. Oso, ondo. Bueno, heldu gara, elkarrizketaren bukaerara, eskerrik asko Naiara. Badaki zuretako be urduritasunak eta kudeatzen ikasi behar izan duzula, saiondara begira. Bai. Baina, uste baino hobeto, ez? Oso ondo urten da, bai. Eta bidixuak bai, suposatu zuretako be, sorpresa ondixa izan diela. Kristona, enoen espero. Bueno, eskerrik asko etortzeatik, eskerrik asko zure bai, Naia eta Uxue, sekulako lan egin duzuelako, baitza errealizazio gelan dauen lantaldeari, eta zuei ikusentzule hoi, urrengo astean hemen beste gonbidatu bat iriko dugu Galdegazten, ordura arte.